Frantzisko aita santuak bere izanean Jose Tolentino de Mendoza Monseñore Kardinala kultura eta hezkuntzarako dikasterioko prefektua bidaliko du gure elizbarrutiko jubileua ineguratzera. Jubileuko gure ate santuak Artzaionaren katedralean eta Arantzazu eta Loiolako santutegian zabalduko dira. Fede ikaskuntza eta elkarbizitzaz beteriko esperientze batean, Donostiako seminarioko apaizgaiak Iruñakoekin batera, On Florencio Rosselló eta On Fernando Prado goetzainak bertan zirela, Frantzisko aita santuarekin bildu ziren Vatikanoan. Osasun pastoraltzako 70 pertsona baino gehiago, hau da, egoitzetara joaten diren adineko pertsonekin egoten diren voluntarioak bildu ziren seminarioan. Pertsona erdigunean jarritako harreta izan zen jardunaldiaren ardatza. Eskerrik asko parte hartzaile guztie. Mintzo eta kantu aldizkariaren 6 ale berezi eskuragarri dituzu elizbarrutiko webunean, elizagipuzkoa.orgen eta baita gotzaindegian ere, hau da, hitzaren liturgia ospatzeko lanabes baliagarria.